Eta orain marraztera noa, bueno, ni ez naiz agitza bila, Ez, baina Nafarroara gainera, ez da? Nafar bat dutzai, Nafar bat, hortxe duguna dantza taldekoa da, Aritzi Bainez, eta bentxe, zen moduz, arratsaldeon, aspaldiko, ongi altzateman, eman biguzu, hartzen dira guztuna. Bueno, proiektu berexi bat orkestera zatoz gaur. Bai, bueno, Koloreaga izeneko liburu hau karrikaratu dugu duela gutxi. Duguna dantza taldeak. Bai, Asis Kurmenetarekin elkarlanean, eta, bueno, hoxe, Koloreaga da. Hori, koloreztatzeko liburu bat. Eta zer dela eta, Aritz? Bueno, ideia etzen gure izan, guk lan ondoan egiten du lagun batek lan, eta horrek Joan Belezek, Kantuzalen elkartekoak esan zigun. Bazirela alako liburuak beste gai batzuen inguruan, esate baterako duela gutxi, duela bizpahiru urte atera zuten Iruñan erraldoi eta kilikien konpartsari buruzko alako liburu bat. Bai. Eta, zuela zabalpena eta berak ikusten zuen utxunea, dantzaren inguruan eta folkloraren inguruan ez zegoela alako materialik, ez? Eta, iruditu zitzaigun ideia polita zela, baina lehen momentuan sartu genuen egin beharrekoen zakuan, bestelako lanetan ari ginelako, baina gero taldeko bilera batean, ikusi genuen txikien taldeari begira, dantzak irakasten dizkiegu, baina askotan, dantza horiek testu inguruan sartzeko eta horri biltzen galea pixka bat berdexeago, ez? Ez dagoelako materialik, ez dagoelako deus egituraturik, eta esan genuen, goratu ginen Joanek emandako ideia hartaz, eta esan genuen, izan daiteke modu sume bat, edo gure aportazio sumea, alde batetik gure txikiendako, gure taldeko txikiendako, baina baita horrelako gaiak gustuko dituen beste edozeindako. Ze personajea adibidez sartu dituzu hemen? Koloreztatu beharko ditugu? Lesakako zakuzarrak. Ara, polita, lesakako zakuzarrak. Edo, saiatu gara pixka bat, Nafarroa guztiko pertsonaiak agertu daitezen, iparraldetik hasita hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera. Hartzen dira famatuenak edo jendeak gehiago ezagutuko dituenak akaso, Otsagabiko dantzariak, edo lantzeko inauterietako pertsonaiak, edo altxasukoak, Lesakako ezpata dantzariak ere bai, Riberako paloteadoetako pertsonaiak, eta gero saiatu gara baita, beste batzuk, akaso horren ezagunak ez direnak, alde hori ere izan dezan liburua, ez? Daudelako pertsonei batzuk edabidetan eta urtero ateratzen direnak eta horiek ezagunagoak direlako, baina beste batzuk ez dira horren ezagunak eta liburuaren bitartez ere horiek ezagutu daitezen, ez? Esaten dugu, alako beste liburu bat egin genezakeela, ez? Nafarroako beste 32 pertsonaiekin, ez? Egingo duzu agian, ikusiko dugu momentuz honekin aski, badugu esan nahi dut buruan baiz, Euskal Herria oso zabala da momentuz, gure inguru hurbilekoenari buruzko liburua egin dugu, baina, etorkizunean euskalo ez. Erranduzunaren arabera gauza unitz biltzen ditu, ez? Biltzen du dantza, biltzen du besta, biltzen du tradizioa, margotzea, margoa... Koloreaga jarri diogu Nafarroko festagileak, ez dira dantzariak bakarrik, baizik eta festetako protagonistak, ez agertzen dira dantzariak, baina bestalde ere inautiritako pertsonaiak, eta bestelako pertsonaiak ere beste jai batzuetan ere agertzen direnak, eta gero hori, Asisko Urmenetak lan bikaina egin du ez, nire ustez, gure lehenengo ideia izan zen, berak egin zezala liburua, ezagutzen genituelako berak indako beste lan batzuk, esate baterako Kukusumusuren hainbat marrazki dantzarekin harremana izan dutenak, eta nik uste Euskal Herriko dantzari gehienok jantzi ditugula berak marraztutako kamiseta horiek. Eta, nik uste baduela ezagutza, baduela sentsibilitatea, eta uste genuen bere izan zitekela horrelako lan bat egiteko aproposena. Eta niretzako ala izan da, ze gainera eman dizkio bere ikututxoak edo bere gauzak esate baterako, guk esaten dugu liburu hau dela etorkizuneko dantzariendako, ez? Eta, momentuz, azken urte hauetan, edo historian zehar dantzariak izan gara, zuriak, ez? Baina, gero eta jende gehiago etortzen ari da beste herrialde batzuetatik eta Asiskok marraztu ditu batzuk beltzaranago edo horiskago etorkizuneko dantzariak izanen diren gisakoak, ez? Orduan ez hitzailea ere, bertzela ere bazen, baina sartu ditu olako gauza batzuk eta gero, 21. mende honetan ere eta dantzaren munduan badagoelako pilpilan dagoen gai bada neskak edo generoa eta dantza eta gai hori ere. Festa ere, ez da, alardeak. Alardeak edo bastane mutil dantzetan, eta alako gauza batzuk, eta
bueno, esate baterako mutila eta neska agertzen direna, Asisko beti jarri du neska pixka goraxeago, eta alako, bueno, ikututxo batzuk, eta nik uste, bueno, interesgarriak direla, eta bere ikutu eman dio, eta horrek aberazten du. Bai, eta Asisko gainera errandu, erroberetik datozela, liburu, libre eta libertitu, ez? Eta horrekin duela zer ikusia honek. Hori liburu aurkeztu genuenan, hori aipatu zen berak, eta, bueno, polita iruditu zitzaigunez esaten du, alde batetik liburu bat da, eta, bueno, bestetik libre egiten gaitu erakusten duelako, gu garena mundura azaltzeko, ez? Horrein, bueno, aipatzen da zera, globalizazioa eta hori guztia, ez? Eta uste dugu, bueno, gu mundura eta behar dugula, gu garen nortasun horrekin, ez? Mezu berdintxua, botazigun, lehengoan botaziguten pirritxek, porrotxek eta marimototxek, ez? Bai, bueno, hori argi dago, ez? Gero eta, ezakit, informazio bardaketan diagoa daukagu toki guztietatik, toki beretsuetatik gainera, eta, bueno, guk erakutsi behar dugu, beste behak bezala garela, baina, bueno, pizka bat ezberdin ere, ez? Eta horrekin atera behar dugula mundura, ez? Eta, bueno, alde batetik, horregatik esaten zuen Asisko libre egiten gintuela, ez? Eta gero, libertitzeko ere, esaten zuen festagileak, festetan libertitu egiten gara, eta gure festetako pertsonaiak kolestatzen, ere bai, ez? Aizu, eta zenbateraino da dantza talde baten lana hori? Bueno, ez dakite den edo ez den, askotan tokatzen zaigu, akaso gurea ez den lana egiten, ez? Ze, bueno, laguntzak ere ez dira handiak izaten, eta, bueno, egin behar da, zure ohiko lanaz gain beste batzuk. Honako honetan, esaten zudan bezala izan da utxune, guk ikusten genuen utxune bat betetzea, taldean ikusten genuen utxune bat, eta gero, guretzako egin dugun lan bat beste batzuendako ere baliagarria baldin bada, horregatik jarri dugu baita, bueno, salgai edo edatu nahi izan dugu pixka gehiago. Hala, erranduzu guztia kontutan hartutan, erranduzu ez da, geu garena munduan jarri, erranduzu baita ere emakumeen eztabaida hori edo emakumeen parte hartzea festan eta dantzan eta eztabaida hori ere badagoela euskal jendartean. Eta bertze bat ere badut nik ez, dantzaren inguruan dagoen, ez dakit eztabaida den edo ez, baina interes hori bai ez, geurea da, geure erroak dira, tradizionala da, baina nola eguneratu, nola jarri munduan gaur egungo mundu globalizatu honetan. Bai. Bueno, hori ere pilpilan dagoen gai bada, ez? Eta, bueno, badira hainbat bide edo taldek bakoitzak bere bidea hartu du. Gu lantzen dugu dantza tradizionala, guretzat dantza tradizionala ez da garai bateko zerbait, baizik eta eguneratzen doana, eguneroa hain zuzen ere, eta gureganaino heldu dena, eta, belaunaldi bakoitzak ematen dio zerbait berri, ez? Nahi gabe ere aldatzen doa, eta horregatik uste dugu gaur egunekoa ere badela, eta modernoa beste dantza mota batzuk bezala, ez? Esaten da dantza garaikidea dagoela, gurea da, tradizionala, baina garaikidea ere bai. Gu gara 21. mendeko dantzariak, ez gara duela 4 mendeko dantzariak. Eta, bueno, bide horri jarraitzen diogu, ez? Esate baterako, orain herri askotan ari dira dantza berriak sortzen, tradizionalak, lehengo erroi jarraituz eta horiek ongi ezagutuz, baina eguneratuz, berrituz, eta guretzako hori da bidea, baina, bueno, badaude beste batzuk ere. Zuek ere horrela aritzen zarete, eguneratuz eta... Bai, guk duela 2 urte, atera genuen Iruñan, Aldapako San Fermin egunerako espata dantza bat, eta bide beretik, Iruñan duela 17-18 mendetan egiten ziren alako dantzak, eta pixka bat informazioa biltzen ibili ginen, zenolako dantza mota egiten ziren, zenolako jantziekin, zenolako musika erabiltzen zuten, eta datu horiek pilatuz eta inguruan oraindik ere bizirik dauden beste espata dantza batzuk ere ezagutuz, eta argi dantza taldeko dantza maisuen laguntzaz, sortu genuen Iruñerako dantza berri bat, uste dugu. Tokian tokiko dantzek ere behar dutela haien garrantzia, eta esate baterako, hemen agertzen diren herri batzuetan, ez legoke festarik haien dantzari gabe, ez esate baterako, Lesakan, uztailaren 7an espata dantzari gabe, edo Txagabian, irailaren 8an, edo festa asko daukate haien erdigunean dantza, eta uste dugu hori dela jendea dantzarekin eta gure ohiturekin, gure nortasunarekin ere lotzeko modua. Bai, mentxe ikusten ari zarete, koloreaga, hemen Lesakako zako zarrak aukeratu ditut, bai noski, ez dakiz egiten nahi naizen, baina tira. Hementxe daude, koloreztatzeko. Nafarroako festagileak non lor dezakegu, koloreaga? Bueno, banaketa egiten ari gara nahiko modu artisanalean edo gure aldetik, eta Iruñan badaude bi denda, Abarzuza liburu denda eta bestetik Harrikiri Euskal Elkartearen denda, bi horietan eskuratu egiteke.
eta gero hori Iruñeko jendearen dako, batez ere, bueno, hortik uste bai genuen helduko zire erosleak, baina bestela gure dantza taldeko zera elbide elektronikora idatzita dugunabildua.org. Dugunabildua.org. Hoize, horra idatzita, guk bidaliko dizkiegu liburuak eskatzen duenari, edo non dagoela ere. 10 euro, ezta? Bai, 10 euro, hori da. Eta 32 marrazki koloreztatzeko. Hori da, pertsonaia gehiago, marrazki batzuk agertzen dira adibidez lantzeko pertsonaiak 2 marrazkitan, alde batetik Milotxin eta Mintxo Garikotxea, bertan jotzen duen txistularia, eta bestetik bestelako pertsonaiak, baina 32 marrazki, koloretan, eta gero zuri beltzean, aurrek koloretan agertzen den bezala, edo nahi duten moduan koloreztatu dezaten. Zeinen ongi, Aritz, eskerrik asko. Eta hurrengo batean behar bada dantzaz eta zeuen taldeaz eta aritzen algara solasian. Oraingoan Koloreaga, Nafarroko festagileak proiektu honi egin diogu tartea, baina ateak irekita dituzu, Plazer bada, zuri entzutea, Itzi Bainez, Duguna taldeko dantzaria, eskerrik asko, Aio. Gozada bat, plazerra. Ze polita gainera, Ze polita. Gainera oso argi azalduta horrit bakarrean, zer den bakoitza, zer den gauza... Bai, entzun duzu, Dugunabildua, duguna.org, bertan geure historia, Nafarroako historia biltzen duen koloreztatzeko Koloreaga hori. Eta izenari buruz ere galetu nahi nion, eta jak aztu egin zaizea, hasiera batean Kolariaga jarri nahi zion Asiskok, ezta? Olariagari omenaldia, marrazkigileari omenaldia egin nahian, baina euskaltzaindiak Koloreaga errandio egokiagoa dela eta hortxe Koloreaga, baina ederra.